Aizue, badakizue. Flemin eskolan jolasleku berria egin dugu. Bai, jolasleku aberatsagoa. Nire izan duzu, bi. Hiru, lau, 5 urteko entzat. Gu irakasleok, jolastokiaren proiektu pedagogikoa egin dugu. Aurren beharrak asetzeko elementuak eskainiz. Beraien garapen psikomotoria indartuz. Beraien emozioetan oinarritutako jolas parkea. Eta gure seme-alabei Nolako parkea nahi duten galdetu diegu. Ikertzeko, laguna izateko, euskara bizitzeko. Amesteko! Ondarra eta eskalatzeko. Olipio bat audia. Ez. Adeta garbiek iratzi du. Jolas parkea. Jolas parkea, jazta hori esaten. Zatxe piruli. Gure eskola nola izan hau? Arroa ize dau ez? Pues bai jartze dugu parkeai arroa, eta jazta. Ez, edo Fleming. Fleming jolas parkea. Edo Flemingoak, ez Flemingkideak. Eta garrantzitsuena da, elkarlanean egin dugula. Gurasoek, Anaiek. eta aizpek, Eta lagunek. Familiek. Familia. Eta bilerak egin ditugu. Eta harremana sendotu ditugu. Proiektuan nola lagundu etxatu dugu. Eta 2-4, eta 2-6. Azkenik aurrek amesten duten parkea egiteari ekin diogu. Auzolanean. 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 Eta elemento naturalakin Osatutako parkea. Eta